Ibai Zabalek babesten du. Oh, giltzak. Arka. Arka burea. Ze urbi, laguntza behar. Olatuko naiz. Seguru, Olatuko naiz. hori lehen ere errandidazu? Moldatuko naiz. Naiz moldatuko. Badakizu zer, Eutxi. hau nitzetan. Elkarrekin hobeki. Arkatza, bezala. Horrela, hobeto. Utzi mandarina ere hemen. Primeran. Hemen. Bai. Bai. Gero arte, eskerrik asko. Ze liburu zenuen eskuartean? Orain erori den liburu hori zein da? Ba, motx eta potx. Muñoa ala zuloa. Muñoa ala zuloa. Bai. Baina, non zegoen? Aspaldiaren bilen eta. Baina, etzen nuen gogoratzen, utzi zen idala? Nik zuri sorgin baten liburua utzi nizun, eta zuk niri satorrena. Egia da, aztua nuenia. Ai, bai polita, motx eta potx. Bai, baina lagunduko didazu irakurtzen. Bista txarra dut eta ez naiz ongi moldatzen. Ez dago arazorik, noski aspaldi ikusi gabe gainera liburua. Ai, aizu, elkarrekin hobeto, ona! Begira ba, bi sator txiki dira, motx eta potx, bai? Zu ez dalakoak. Batek muñoa handi batekin nahi du eta besteak zuloa. Ba, niri ez zaizkit muñoak gustatzen. Aizuzuk zer nahiago duzu muñoa ala zuloa? Nik zulo sakona atzaparrauekin ongi moldatzen naiz. Banik muñoa. Orduan, ederkin moldatuko ginateke biak.